Epa lagunok ongi etorri Lasto Txapelen kanalera ongi etorri zuzeneko honetara. Eta segatik hasi galtzen hemen fotograma pila bat. Bazen gauzatze ezberdinak frogatzera eta zer gaitik. Vale, hemen zaldi bat. Zalditeria harina hoberena. Sendatzeko. Bazen frogatzera hau. Hau izan daitekako sekurako lagunen jogatzeko osongi pasatzeko. Eta zuzeneko jakiteko jokoa ondo funtzionatzen duen eta abar eta horrelakoak. Baldin eta jenderik topatzen dugun. Egi esan dezakizin behar dudan hemen.
Zer da suposatzen da egin behar dugun hemen? Ah. Ez dute zer ulertzen.
Ez dut ez ulertzen. Vale, gaztelu bat. Ai. Beno lagunok, hau izan da dena. Espero gustoko esan zeizuela, etorrengoan gehiago.